Bueno, Espainiako hauteskundetarako emaitzek garbi irudikatu dituzte bat kontu, lehenik eta behin. Eskuinak eta ultraeskuinak ez dutela lortu beren helburua eta hori importantea da. Bigarrenik eta hori lotuta, garbi izan beharko genuke denok Euskal Herrian eta Katalunian izan diren emaitzik gabe, Espainiako estatuan, momentu honetan, gehiengo eskuindarra eta ultraeskuindarra egongo litzatekeela eta horrek izango lituzken ondorioak ere baintzat hartzekoak. Euskal Herriari begiratuta, pozik gaude EH Bilduke aurreko hauteskundeetan izandako joera irauli egin duelako eta emaitzak bikoiztu egin ditugu, ordezkaritza bikoiztu dugu. Eta Nafarroan, oso gutxi faltatu izan zaigu eskainoa eskuratzeko 56 mila bototik gora lortuta ere asko garestitu da eskainoa lortzea eta ez diogu PSN-ren emaitzetan, ez diogu falta ziren 400 boto horiek lortu edo zen kasutan iruditzen zaigu izugarrizko gorakada egin dugula, 15.000 boto gehiago erdietxe ditugula eta horrek oso posizionean kokatzen gaituela maiatzeko foru eta udal hauteskundei behira. Bueno, alde batetik, hauteskundetan eman dugu maiatzen ondoren, lasaitasun pixka bat izan dezakegu, blok ezberdinen artean, azkenean, eskerrak irabazi omen duelako. Baino, gazi gozoa da ere, sentsazioa azken finean, PSOE eskertzat ematen dutako, eta asko badakigu PSOE nora egiten duen aukeran eskuina edo ezkerren artean erabaki behar duenean. Bestalde ikusi izan dugu Alderdi Popularraren porrota, Voxen igoera baino ez dela hainbesterakoa izan, eta azken finean ikusi izan duguna izan da nola beldurra mobilizatu izan den eta ez uste sendoen aldeko botoa, ez? Asko bozkak izan dute ez sinesmen handiak zituztelako aurkeztu ziren alderdiekiko, baizik eta beste batzuk etortzearen edo eskuin muturrak etortzearen beldurra ekiditzeko edo botoa eta indarra ekiditzeko. Honen aurrean ere esan beharra dago Katalunian ERC-ek izandako igoera oso deigarria eta positiboa dela, erresistitu egiten ari direlako Katalunian eta horrek suposa dezakelako erregimenaren kontrako botoa. Baita Euskal Erkidegoan ere, Bildu igo egin du, Podemos ordea jeitsi. Podemosen jeitsiera izan daiteke ere, azken finean, erregimenaren kontrako alternatiba bat sustatu naizelako bere garaian, sortu zenean, eta ikusi izan dugu nola erregimenaren makulu bat izan daitekeen azken finean PSOE-eri egindako eskintza guztien ondoren. Orduan, ikusi beharko da, hemendik aurrera zer gertatzen den, egia da, eskuinaren etorrera ekiditu dela, baino egin dezakegu ahaztu, PSOE ze egin dezakeen nor dakil eta urrengo egunetan ikusi beharko dugu zein izango diren hauteskunde hauen ondorioak. Bueno, Espainiako gobernua osatzeari begira, hainbat aukera egon daitezke, hori datozen asteotan ikusiko ditugu, ez dugu espero maiatzaren 26ko hauteskundeen aurretik mugimendu gehiegirik egitea eta hor, egon daitezken aukeren artean, estatuko botere faktikoek gustokoen izango luketena, Alderdi Sozialista eta Ciudadanos alderdiaren arteko adostasuna izango litzateke. Guri iruditzen zaigu, fase honetan beste aukera demokratikoago bat egon daitekela, eta bada, bai Katalunian eta bai Euskal Herrian, ezker soberanistak izan duten eta lortu dugun indarra izan da, Podemos eta Alderdi Sozialistaren arteko balizko akordio bat osatzeari begira, eta termino demokratikoetan, hainbat gai, mai gainean jartzeko moduan egon gaitezkela. Hainbat gai, Alderdi Sozialistak benetan beste urrats bat eman nahi baldin badu. Orain arte gauzak egin diren moduan hori aldatu eta gauzak beste modu batean egin. Legintzaldi honetan klabe izango da Kataluniako egoera, Kataluniako korapiloari buelta ematen saiatzea, Euskal Herrian ere burujabetzaren aldeko mugimenduak eta indar abertzaleok ere
izan dugun, lortu dugune babesa ikusita, hemen badao, zer hitz egin. Estaduan lurralde krisi sakon bat badago, eta alderdi sozialistak egia gauza egin dezake. Edo beste aldera begiratu, edo benetan, dauden arazoei konponbidea ematen saiatu. Eta horretarako, gu prest egon gaitezke hitz egiteko. Beraz, alderdi sozialistak erabaki behar du. Ia, estaduko botere faktikoek babestuko luketen autua egin, edo termino demokratikoetan gauzatuko litzateke beste eredu bat martxan jarri. Eta guk horren aldeko apostua egiten dugu. Bueno, ba, indar korrelaziorik ez baldin badago eta kaleetan mobilizaziorik ez baldin badago, ba, PSOE, denok dakigun bezala, erregiminaren alderdia izanik, ba, ziur aski, bakarrik gobernatzen duela, esaten ari daia da, baino ba, eskuinera joko du politika ekonomikoa gaur eramateko, Ciudadanosekin itunetara iritsiz, bai aurrekontuak, nola murrizketak ere egiteko, azken finean krisia hor dagoela amaitu gabe ba, jakin badakigu eta ba, berriro ere errezesio egoera batean sartzekotan, ba, ziur aski murrizketak egin beharko lirateke eta hauek Ciudadanosekin arduradoaren eta erresponsabilitatearen izenean egingo lituzkete. Gero bestalde, ba, ezkertiar neurriak edo neurri simbolikoagoak Unidos Podemosekin aterako lituzkete, baina Podemos ez du egun beregunean izan zezakeen incidentzia edo gauzak eraldatzeko indarra. Ordun, ba, dena irekia dago, baino oso garrantzitsua da kaleetan eragile sozialak antolatuak egotea eta indar korrelazioa eta presioaren bidez, ba, bai lan erreformak bertan bera usteko eskatu, mozal legea, konkordatoa, zergatik ez, baita 135. artikulua zenbakiek orain ematen ez duten arren, ba, behintzat presionatu bai estabilidade legea bertan bera usteko, zen azken finean horrek egiten duen azken finean da lehentasuna eman ba, zorra publikoa ordaintzeko ongizatearen estatua mantendu beharrean, pentsioak mantendu beharrean, hezkuntza publikoa, osasungintza publikoa mantendu beharrean. Orduan, honen aurrean, ba, presionatu beharko dugu kaletatik, ba, PSOE, ba, haien oinarriek esaten zuten bezala, Riberarekin ez, eta ez dira pasako, lelopean, ba, benetan pasa ez daitezen, zen azken finean, ba, bueno, ba, Boxen diskurtsoa beldurra ematen du, PPre diskurtsoa de beldurra ematen du, baina Ciudadanos ez da motz geratu ba, hainbat kontutan koloneko trifatxitoarekin bat egiteko. Orduan, PSOE ere aukeratu beharko du nor den bere aliatua eta ezote duen ba, jendea traizionatuko berriro ere. Bueno, ba, guk uste dugu Espainiarako hauteskunde hauek palanka bat, nolabaiteko trampolin bat izango direla EH Bildurentzako. Goranzko joera hasi dugu, goranzko joera hori nabarmen gelditu da, eta nagusiki importantea da Espainiarako hauteskundeak ez direlako gure jokaleku erresena. Iruditzen zaigu maiatzera begira lehia gogorra egongo dela erregimenaren eta aldaketaren aldeko indarren artean. Ikusteko dago ia sozialistek izan dituzten emaitza on horiek noraino jaisten diren, ze jaitsi egingo dira maiatzeko hauteskundeetan eta ni konbentzituta nago aldaketaren eremuko indarrek gehiengoa lor dezakegula. Hori bai, azken botoa ere beharko da, oraingoan bezala borroka latza egongo da eta 2015ean oso gehiengo soilak eta oso justoak izan baldin baziren, oraingoan ere halako agertoki baten aurrean egon gaitezke. Edo zein kasutan iruditzen zait udal hauteskundeek markatuko dutela diferentzia, guk behintzat aztertu ditugu herrietan Espainiarako instituzioetarako ateratako emaitzak eta iruditzen zaigu EH Bildu badituela aukera gehien indar municipalista importanteena izateko eta horri helduko diogu eta Nafarroako gobernua osatzeari begira guk aldaketaren esparrua indartuko dela iruditzen zaigu
eta horretan EH Bilduk nagusitasuna izan dezakelakoan gaude. No, ba, ikusi izan dugun moduan dena oso irekia dago, zeren gutxieneko gaitzaren botoaren lelopean edo beldurragatik ba, askok PSOE bozkatu izan dutelako, ezin dugu ahaztu hemen Nafarroan oso emaitza honak izan dituztela, eta ez dira berez errealak azken finean Sánchezen efektoaren ondorio bat izan zitekelako, baino zergatik ez, ba, hiru aste barru emango diren hauteskundeetan ba, bere islada ere izan dezake. Honen aurrean, ba, ziurazki, hiru aukera izango ditugu Nafarroan, alde batetik Navarrasuma eta Eskuina, eta bestetik edo Usue Barkosen geroa bai lehen indarra geratzea, edo PSN Maria Txiterekin lehen indarra izatea. Beraz, edo Eskuina, edo Eskuin moderatua eta ba, erosoagoa den Eskuin bai nazionalista edo espainolista baten artean aukeratu beharko genuke. Honen aurrean berriro ere bakarrik bestelako indar korrelazioak alda ditzake egoera gu horregatik. Ahora Navarra Nafarra oraintik hasiera-hasieratik deialdi bat egin izan genuen ba, batasunerako batasun batean oinarritutako programa rupturista bat egin ahal izateko ez da posible izan eta ordun ba, ikusiko dugu ze jokaera hartze duten bestelako alderdiek, zen guk uste dugu ez dugula zertan operatu behar edo eskuinaren artean edo ba, eskuin moderatuago edo PNV-ren eskuinaren artean guk uste dugu hausnarketa sakona behar dugula eta ba, bestelako indarrak ere batu beharko liratekeela azken finean benetako ezkertiar politikak aurrera atera izateko Nafarroari begira 2015an emandako aldaketan haratago joan ahal izateko. Ikusi beharko da zer gertatzen den. Baino tamales ez da posible izan ezkertiar alderdien arteko batasun hori eta ba, ardurak eskatu beharko lirateke ba, emaitzaek bestelako gauza esaten badin badute. Bueno, aste honetan maiatzaren bata ospatuko da, langilegoaren nazioarteko eguna eta urten ere ba, kalera irtengo gara, urtero egiten dugun bezala. Langile eskubideak eta klase borrokaren beharra eta balioa azpimarratzera. Azken hilabeteotan Nafarroan ikusi dugu borroka sindikalak eta langileen borrokak emaitzak ematen dituela. Ikusi dugu Huerta de Peraltaren kasuan, ikusi dugu Navarpluma bezalako enpresaren kasuan eta borroka horri esker gatazka sindikalak langileen lan baldintzak nola hobetu daitezten ere, oza, irudi hori badaukagu eta orain aldaketa sozial eta politikoaz hitz egiten dugunean eta hauteskundeak ere berehala ditugunean, bueno, ba, borroka sindikalak ere eta langileok mobilizatzea, aktibatzea, kalera irtetzea eta geure eskubideak aldarrikatzea baino ez baino beharrezkoagoa da. Espainiatik eta Madrildik oro har datozen lan erreformak datozen lan baldintzen prekarietatea, datozen neurri atzerakoi hoien aurrean, guk planteatu behar duguna da, alik eta erabaki gehien hemen hartu behar ditugula, konbenio sektorialak hemen erabaki behar ditugula, eta lan baldintza duinak izateko lan harremanen marko propio bat behar dugula. Eta hori ere aldarrikatuko dugu maiatzaren batean. Bueno, maiatzaren lehenan ospatuko da langilearen eguna eta berriro ere urte bat gehiago ikusiko dugu nola egun hau ospatzeko ba, lau manifestaldi ezberdin izango ditugun. Alde batetik ba, LAB, ELA-rekin oraingoan ez omen dira elkarrekin joango, bestetik UGT eta Komisiones, gero bestetik ere ba, eragile sozial eta sindikatu txikien arteko manifestazioa. Guk uste dugu gero eta indarra handiagoz aldarrikatu behar dela sindikatuen arteko eta mugimendu sindikalaren arteko batasuna, azken finean helburu berdinak daudelako, bai erreforma, lan erreformak bertan bera utzi ahal izateko, bestelako pentsio duinak aldarrikatzeko eta ba, langile borrokan
ba, indarra handiago izan alizateko. Oraindik ere badirudi ez dela posible, baino egia da hau dela azken finean bai sindikatu nola eragile sozialetan aldarrikatzen ari den zerbait, azken finean ba, eguneroko borroketan ikusi izan dugun moduan, bai parlamentu honetan nola eman izan diren konfliktoetan, ba, batasun hori lor daitekeen, baina ez dadila bakarrik simbolikoa izan, haratago joan dadin, eta ba, bueno, ba, ea hurrengo urtean behintzat ba, mobilizazio haundi eta sakona aurrera atera daitekeen, eta zergatik ez, orain gobernu aldaketa eman izan dela, edo behintzat badirudien Pedro Sánchez bestelako gehiengo batekin gobernatu alduela, ba, bete dezala, edo eskari izan egun Sánchezen gobernuari, betetzeko ba, bere egunean egindako apostua edo konpromisoa. Hau da, erreformak, lan erreforma hauek bertan bera usteko. Ez bakarrik PP-ren erreforma, baizik eta PSOE-rena ere, azken finean, honek jarri edo esati bait zituen, ba, gero etorri izan ziren gainontzeko erreformak.